Kaixo, libe naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko informatika fakultateko irakasle eta ikerlaria naiz. Gure elektronikako ikasketak egin dituen eta gero tesia maiztasun altuko amplifikagailuen diseinuan egin nuen. Gaur egun, informatika graduko ikaslei elektronikaren oinarriak irakasten dizkiet. Elektronika oso garrantzitsua izango da informatika alorreko azken orduko arazoi aurre egiteko. Geroz eta ordenagailu potenteagoak ditugu, konputazio aldetik azkarragoak, memoria datu gehiago gestionatzen dituztena, baina horrek kontsumoa handitzea dakar. Kontsumo hori nola gutxitu asmatuko dituzten informatikariak formatzea beraz ezinbestekoa izango da. Ikerketa munduan kuriositatea edukitzea oso garrantzitsua da. Eta nik nire bizitza pertsonalean ere, bidaiatuz ere lortzen dut kuriositate hori asetzea. Izan dadila janari berriak eta deskubritzen edo kultura ezberdinak deskubritzen.